San Pablo apostoluak zioenaren, senideok izan itzazue zuengan, Kristo Jesus dagozkion eskuak, haren jainkoaren izaera berezia izanik, ez zion gogor eutsi jainkoarekin berdin izateari. Bestela baizik, bereaz gustu egin zen, morro izaera hartu eta beste edozein bezala azaldu, eta gizon bezala garbi, apaldu egin zuen
eskaini diguna benetan bihotzetik estimatzekoa. Eta horregatik agertzen zaigu, alde batetik, gonbidatu horiek nola egiten dioten gonbidapenari. Eta agertzen zaigu, etxeko jauna asakatu zela hori jaunkoa ez da asakatzen diferentea da. Baina bai erakutsi diguna Jesusek zer nolako desprezioa zen, halako etxeko rol inportante batek gonbidatzen bezala batzuk modu batera, eta haiek aitzakiaren gainean eta ez azaldu eta modu berean jaunkoak gonbidatu nahi gaitu betireko zoriontasunera eta zer nolako desprezioa izango zen hori ez estimatzea bihotzetik. Baina gero ere Jesusek erakusten diguna jaunkoen bihotza zeinek zabala den, zenbat jende kabitzen den bertan. Eta benetakoak, Beatriz, Marie, Elena, Josuak, Fiskatariak eta baztertuta zauden guztiak eta zeukaten tokia. Eta horrela ere, Jesusek jakin guri itxaropen hori eman nahi digu. Jaunkoak ez duela halako sakritasunez bere etxeko edo bere erreineko aterik ixten baizik eta zabaltzen dituela. Alde jende gehienan xabaki hori oso inportantea da jaunkoaren errukia eta kontutan hartzen dugunean nolakoa den. Eta gaurkoan bihitz esan dituzten bat horretik, gaur ospatzen da Santu Martin de Porres, bera Limakoa zen, mulatoa, eta oso familia baten bere aitzan halako pertsona inportante bat, garai hartako konkista horietako bat, Juan de Torres, eta bere ama hango esklabo beltz bat bertan zegoena. Eta harekin utzi zuen haiek kasu pixkaten duzio baino amarekin hasi izan zen San Martin de Porres, eta txikitatik erakutsi zuen alde batetik bere humiltasuna, bere alaitasuna eta bizi guztiak izan zituen. Gero fraile Dominiko izan zen garai hartan, halako legeak gara ziren, bat ari bazan ezkontza skandoko ume bat, eta garai hartan esan dezakeneko injustua zela, hori zen garai hartako Italia eta ezin zen apeza izan. Horregatik beti fraile huts gelditu zen. Eta komentuak egiten zituen halako esan genezake lanik milenak. Errantza pasatu, bere barrio bezala aritu izan zen, beste bizarra eta egiten moztuz, bestean esaten zuen, gainontzeko alaitasun handi batekin beti. Eta humiltasun handi batekin horregatik, deitzen zioten erdiko bezala frailezko. Zuzen ere, beti errantzatik, beti lanean, beti nolako gauzak eginez, eta baita ere, beste ezaugarri bat izan duzan, garai hartan egoten ziren esklabuak, eta egoten ziren oso jende pobrea ere, leku horietan, Limakapita handi bat zen, eta bere horietan, garai hartan, Espainiako inperioan, Virreinato Limata, erregeordea eta garai horietan zen oso inportantea zen, eta jende asko zegoen, pobre asko, baita esklabuak, eta horietaz beti okupatzen zen bihotzetik Martin de Porres. Gaurkoan eskatzen dugu bere laguntza, bere bitartekaritza, eta batez ere eman zizkiguna bere fedea, bere humiltasuna eta bere alaitasuna. Eta egin ditzagun orain gure eskaerak. Eskal ezagun gaurko egun honetan, batez ere pandemia egoera honetan jaunkoaren laguntza lehenbailen gainditu dadin eta gaixoen alde eta gaixoak zendu dituzten alde eta baita ere ikerketan lan egiten guztien alde argia eta grazia eskatzen diogu jaunkoari. Eskal ezagun jaunkoari gure hildakoak ere kontutan hartuko ditugu, gaurko mesajatu berezitik gogoan izan ditugu, behin
Eskaintza hau egin beri jauna zuretzat opari garbi, eta guretzat zure errukiaren iturri santu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen ona eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidun beti ereko horri. Ona zeranako egin zenuen gizona, eta bere erruz galduta zegoena erosi egin zenuen errukiz beterik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, aingeruek zure handitasuna goresten dute, espiritutuak zuek zure ospea arrebatzen, goiko indarrek zuri auspezak egiten, oztasunerak gainitu zerutar guztiak ekartzen. Onar ezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzako lagun ere gure kalbinotxak. Santu egizkizu bada, hogeita hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio botatik. Hau bere gorputza bata zuentzat eman. Afalua berdin karizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio botatik. Hau nire odolaren karizarata, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko esuniko dena. Egizture hau nire odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta sabarraren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ikasentuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean matinan gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Peio Sarastibetza, Maria Angeles, Paulina, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guztio betiko bizitza egitsi dezagun, jangoikoaren Ana Maria Lorenzuarekin, San Jose bere senadarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean bere zaitzagun Jesu Kristo zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri eta jangoikoa guztien horri Espiritu Santuarekin ospe eta hitzak guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan salbatzakeak, aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan
zuzen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostol duei bakea uzten duzuet nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaten bezala emaiozu Elizaren bakea